Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Ongi etorriak ikusentzuleak, gaurko ur eta lur saio honetara. Gaurko hontan Dantxarineara hurbilduko gara eta bertan Fermin Maritorenak Landiflorreko kontuak udaberri udako gauzak erakutsiko dizkigu. Eta gero Azpilkuetara joango gara eta Azpilkuetako gasnak ezagutuko ditugu. Erran bezala, Landiflorren gaude, Fermin Maritorenarekin, eta ea zer daukan guri kontatzeko? Bueno, egunon, eta mentxe gaude. Hemen gehien bat alderdi egunetan dugu temporadako lorea. Pixkat nahi baduzu esplikatu dizut zer den gara juntakoa. Hasiko gara tajetiak, begoniak, gero ikusi behar da ere zer ematen alden iguzkitan, erdizka edo iguzki gutikin. Ez dakit, adibidez tajetiak eta begoniak mota bat badugu iguzkitan ematen aldena izugarri ongi, gero bestia, sinprevinens deintzen dena, hori erdizkakin ematen du hobeki. Gero baditugu geranioak, baditugu 5 o 6 mota, eta hemen zaten da zonal deitzen da goiti joaten den lorea, hori gehien bat paratzen da leku apaletan, gero baduzu zintzilika ematzeko baduzu lore simplia deitzen dena eta doblia. Horiek dire, geranioak ere dire, baino dire zintzilka emateko, horiek gehien bat balkoietan taola. Gero baduzu pelargonion, eta gero baduzu limoia erraten dutenare hori ulitxan kontra dena, hori da geranio mota bat. Eta gero baduzu bai hemen batugu, erran nuke ezakit, badire baduzu margaritak, 2-3 mota, horiek ere iguzkitan emateko dire, eta horiek gehien bat lurrian, ez tiestotan daola. Eta, mundu bada kristonpila, eta gero baduzu formak, baduzu 10 terdiko kontenerretan heldu direnak, gero badire 10 saltzen ditugunak, hori da beste mundu bat. Eta gero ezakit, baditugu aromatikak, gero badugu kiuek ere, kiuire badire bai arra eta bai emia, izautzen da gehien bat arra eta emia loreatikan. Zerta polenizazio egiteko arrak badu lore agitzez gehiago, eta gero ez dakit irudiak ematen aldiren, eta erdi-erdian badu kriston polena, hori da polenizazio egiteko, horietik bat behar du, eta emiak gehienez 3. Eta, gero aromatika pila bat. Eta gero badugu marubilak, gero badugu baratzeko landarea ere, eta, alderdi hontan hori, gero lurrak, eta gero, poto mota pila bat, potua, tiestuak deitzen direnak, eta alderdi hontan hori, gero nahi bozu beste leku batera joanen gara, o barrenera, barrenko landarian dako, edo beste alderdira ja denak da arbusto antzakoak, urte guzikoak direnak, eta, setuak egiten aldirenak, eta beste alderdian hori. Orduan erran duzu hemen, zonalde hontan dagona dena kanpokoa da. Bai, hemen dena kanpokoa dugu. Gero barrenian, inbernaderua kristalatu honen barrenin hori da dena barrenekoa. Eta gero bertzaldian ere kanpokoa da, baino da arbustuak eta hau da gehiago temporada kolorea. Bai, garaia hontakoa. Primaveratik, uda azkena arte dola, eta uda azkenin ateiko dire beste batzuek negukoak. Orduan, hau da, denboraldi bakoitzean aldatzen gaten zatena, ez? Garaika, bai. Urtien 2-3 aldiz aldatzen den, bai, 2 gehienetan, bai. Eta hau izango zen udakoa? Bai, hau primaveratik hasi eta uda ondarra arte, bai, hori da. Bale, zei duritzen zaizu bertze zerbait ikustera joaten bagara? Bale, nahi baduzu lurrak edo parrena, zuek ikusi. Nahi duzun bazala. Guazen lurrak ikustera, adibidez. Venga. Alderdi hontan sartuko gara, lurrak, gehien bat, lurrak eta abonuak. Haure da mundo bat, eta,
ez dakit, pixkat esplikatuko dut, gutxi beti zer den, baina, bueno, baditugu mota gehiago, ez dakit, badire 20-30 mota desberdin, eta gero tamainoak ere bai, adibidez, badugu mota berakoak, bai, universal deitzen diotena, hori dire loriandako eta, bai, da lur xumea, baina da lur ona. Eta hori bera badugu 3-4 tamainotan, zertaz badugu 30 litro, eta 30 litro adibidez etortzen bada emakume edo gizon bat adintua, ez du eramaten al, eta hori bera baditugu bai 50 litrotan, tikixegoa dela, gero 20kotan, eta gero landare bat hartzen bali badut hola, 10 bat, txiki bat. Bueno, hori, eta gero baditugu, hau adibidez da, mantillo deitzen da. Da ona, baina honek badu ondarra honitz, eta hau botatzen zaio baratzetan eta pixkat lurra, lur gogorrak diren eta hori pixkat biguinago apatzeko. Hau adibidez da, hau da azido deitzen dena, zamina edo ez dakit nola den euskeraz, bai izan leike, eta hau da rododendro, kamelia, azalea, planta mota horrentzat. Gero honek du pH desberdina beste lur universala deitzen denakin. Eta, bueno, da pixkat berezi, hau da landare berezi horieken dako. Gero badugu hau da, bai, deitzen diote marihuanan lurra, baina, bueno, kalitatean hobena hau da, desberdina da. Baina kalitatea dugun lurrik hobena da hau. Eta, bueno, paratzen dute marihuanan dako, baina hau edozin landarentzat izugarri ongi joaki da. Gero badugu zaldien gorotza, hau dare, ematen da lurra pixkat lurtinko horietan iten da, honek iten du bere lana, honek iten du lurra soltatu. Eta adibidez hau zertan erabiliko zen? Hau baratzetan adibidez, edo lorietan bali baduzu lurtinko bat erosi duzu, zuk hau eman, eta lurra iten da aligeratu. Erran nahi du horrek sustraie botatzen ditula hobeki. Eta nahiko ona da, eta pH neutrua du. Gero gauz bera badugu ere ekologikoan, eguntik egunero gauz gehiago erosten da jendiak ekologikoan, hori ere pixkat esplikatuzkero jendiak onartzen du, gehien bada, lan bat inbar da, esplikatzen nola joakiden, eta ze hori ditun, zer den hobia edo txarregoa, dentik pixkat behar dugu izan. Hau adibidez da azien dako. Hau da, arron lurra baino gehiago da ondarra, hau. Eta hau paratzen duzu potxo txiki horietan, azilan, eta azile segitun sustraitzen du. Hau ezetasun pixka manteitzen baduzu, izugarri lurrona da. Hau da barreneko. Hau da ligerua. Honek erdi pino azalakin eta egina da, eta hau da barrengo landarian dako. Gero badugu pino azala, gero badugu sustratuak baditugu desberdinak, bonsaientzat, hori beste mundu bada, kaktusentzat, eta gehiago ere badire, hemen barna. Gero, hau adibidez, hau paratzen da, honek ezetasuna mantentzen du, hau arlita da, hau dire grano batzuk, eta hau edo zintiestuan azpien paratzen duzu, eta horrek mantentzen du ezetasuna, eta gainera egiten du drenajea bazala. Osea, landarian ere garrantzitsua da, ura estaila gelditu sustraietan, zertaz, horrek segituan ondatzen du landarea. Bai barrenko eta bai kanpokoa. Eta honek iten ditu bilan, ezetasuna mantendu eta gainera drenajea bazala. Gero badugu hau da, nafarra da gainera, eta izugarri ongi saltzen da, hau da, oiluan kaka, grano bihurtua eta deshidratatua. Eta hau baratzetako, lehen adibidez ibiltzen zen, 3-5 deitzen zena, nitrogeno, fosforo eta potasio, eta hori baratze guzitan jendiak etzakien eta botzen zuen hori. Hau da, agitzez hori nola nahi nitrogeno, fosforo eta potasio kontrolatua, eta gainera deshidratatua, eta gainera da naturala. Eta da, puska kimiko minio merkigo, eta hau izugarri ongi joaten da baratzetan. Hau nasi inbardu lurraikin, grano koiskorra da, konejuan jatekua gizkoa, hola, koiskorra, eta hori poliki berta, liberazion lenta erderaz deitzen da, hori poliki inbardu lurrakin nasi eta hor bertan urtu. Eta da, izugarri ona da. Eta gero baitugu kimikoak, ok dire adibidez zespedari ematekota, eta ok ere dire nahiko azkarrak, hau da zazpi amalau, horren nahi du nitrogeno, fosforo eta potasio. Gero, hau azkarragoa guainikan, hau
hau 10-10-20, eta hau da betiko 3-15 erderaz deitzen dena, eta, bueno, hau da, ez dakit nola esplikatu, bun egin, eta gero ez du gehiago deus ere egiten. Hau sobera azkarra da, edozin gauzen dako. Bai lorean dako, bai baratzeantzat, honek egiten du segitu indarraman, eta gero deus gabe gelditzen da. Hori da gaur jan, eta bi astez gero ja deus jatea bazala persona batek berdin. Eta gero hau badugu, hau da humus de lombriz, haure izugarri hona da, hau da nahasteko, hau da tinko-tinkoa, eta hau da nahasteko beste lurrakin. Adibidez, potxo txiki baten untikan eskukada bat eman, eta edozin beste kimikorikan ez duzu behar. Deus ere baino azkarrago da, eta gero da naturala ere. Eta, bueno, pixko bat gainetik hori, baina, bueno, badire mota gehiago, Gero ekologikoan ere nahiko ongi saltzen da, eguntik egunera gehiago, eta, bueno, bai azileak eta bai hori ari da jendia kontzentziatzen, eta dire gauz onak, egia erramardu dire naturalak eta gauz onak. Bai. Eta merexi du, ez? Bai, dudik gabe, merexi du, eta da mundu bat gotxi joaki dena, polliki, eta bai, eta izautzen dunak jendiak badakiz zer, hori, eta, bueno, izanen da merezi dulkoz nik uste, bai. Bueno, eta hemen lur inguruen gabiltze, eta baratzera gateko igual momentu, ez? Hori da, duzu egin baratzeko gauzak, hori alditik aldira gehiago saltzen da, eta, bueno, nahi baduzu pixkat ikusiko dugu zer dugun, atzo aletua da, eta, bueno, ez da dentik aletu, baino, bai, hori normalke hastian bi aldiz ekartzen da garai honetan, eta, bueno. Bueno, eta erakutsi zer duzun hemen, baratzeko? Bueno, oantxe hasi da gauza pixkat, bueno, jendiak gehienak eramaten dute invernaderoan paratzeko. Bueno, hasiko gara tomatetik, momentu honetan izanen ditugu bat, bi, hiru, lau, bost, 6 bat klase tomate. Eta, bueno, badugu tomate beltza, gero badugu tomate rosa, gero badugu, hau, corazón de buey deitzen dena, hau denak tomate handiak dire, gero badugu txerri, tomate txikia, hori da txiki hori aperitifan hartzeko, eta gero badugu hibridua, bai, hau da lehenbiziko tortzen den tomatia, eta hau gehien bat patzen da invernaderotan. Eta unek ematen du abudona. Gero baitugu piperrak momentu honetan 4 klase, baina, bueno, hau badugu morron deitzen dena, gero baduzu italiano, hau da tortillak egiteko, do piperradak egiteko dola, gero parrillan egiteko, gehien bat da padron eta gernika. Hau izatzen aldare pikantea, baina, bueno, ez dugu momentutan, eta gero badugu gindilla. Momentutan hori dugu, baina gero gehiago etortzen dire. Oainikan goizko samar bazala da, gero batzugu tipulak ere 3 klase, oain, Valentziana da beranduko hori, tipula, gero badugu gorria, eta hori zailako deitzen diote, zailako gorria, hori da pixkata ensaladan jateko, edo eltzariak iritan hasteko, eta gero badugu hau dulce, puente dulce, hau da egiteko, hori, ensaladak eta egiteko, hau da lehenbiziko etortzen den hori, eta hau da fite bildu behar dena, buru txiki egiten du, eta gero, baitugu aza klase pare bat momentuan, gero esegotoriko gehiago, badugu brokoli eta aza normala. Gero batzugu porruk, hau dire primaverako porruak, hok dire jateko gehien bat ensaladan eta dire fin-finak. Eta hok agontzen aguztu arte hola, eta gero ja ez dute gusturik eta deus ordu, ja neguko hori porrua patu hartzeke. Gero badugu perresila, gero badugu azelgak 2 mota, gero ensalada deitzen dena, bueno, letxugak, hori izaten ditugu 3 edo 4 mota, eta gero borraja, gero berenjenak, gero baitugu kuiak, hori, momentuan hori. Gero hasiko da, hemendikan 15 bat egunen buruan ja gauz gehiago etorriko dire, garaiakoak. Hemengo, hori, ja momentun ez dugu gauz gehiago erika. Ederki, bai, duritzen baldin bazaizu, barnera pasatuko gara, hori, ez? Hori, barreneko landareak eta barrenean ditugun gauz gehiago. Ja. Bueno, eta hemen ikusten dugu barneko landare kuadrilla bat baduzuela. Bai, hori da, bueno, badire mota desberdinak, badugu denatetik pixkat nahi dugu izan, baina, bueno, hau mundu bada eta, bueno, badire gauzak, baina beti zerbait eskasi izaten da.
Eta, bueno, hemen jugu gehien bat, hemen lekuotana, osa alderdi untan erran nahi dut, hemendikan landesak alter eta bastan aldiardia, bortziri aldietan, ongi ematen duten landariak. Eta, bueno, batzuk behar dute argila. Barrenko landariak direktoki ez du iguzki eta maite, baina, bueno, gero kristalera baten barren indo, batzuk argi gehiago, besteak gutixio, eta, bueno, hau beste mundu bada, mundu nahiko zaila. Bina, bueno, gero ez da, lau gauza dire jakin beharrak, lurra behar du berezi, ez dela izan tinkua, ez eta bertzela sustraiak ez dire ongi joaten, barrenko lurretan, gero ura, ez du sobera ura behar, eta gero neguan eta temperatura. Jokapena hori da garrantzitsua, zertaz adibidez, ez dakit, apartamendu batien, bale, normalki izaten dire, 21 grado edo hortik goiti gehienak. Eta barrenko landariak ez du 16-18 grado tartian behar du. Eta gero ez duzu paratzen al, berotasuna handia den leku batian, eta hori da garrantzitsuena landare batentzat. Eta gero argitasuna. Argitasuna, baina ez daiola egundaino direktoki eman kanpoko argitasuna. Arra nahi dut kristalera baten barrenian edo hola behar dela. Bai. Horren kontrolatu behar da pixket, ez ur sobera eman, bero gehiegi ere ez? Sobera bero balin baduzu, zeiten duzu, hasten balin badire pixkat ostuak eta zimurtzen, ura gehiago. Eta horrek zeiten du landaria egosi. Eta ez da landaria, ja, bai, gelditzen da indarri gabe, edo izorratzen da, hori ere izan lehike, hasten da ostuak eta eroitzen, eta hor erran nahi du ostuak eta eroitzen hasten delikan, pues, badela zerbait ez dela bera gustura dagon hori. Eta gero, abonuak ere eman martzaio, soriongarria deitzen dena, pues, gehien bat likidua, barrenko landariak ere. Eta iten alba demuzu platera batian, adibidez tiesto batin bali mauzu, platera batin patu, eta beitian eman bai ura, eta gero likidua, abono likidua nasi ura horreri. Eta urtean 2-3 aldiz amazkero nahikoa da. Orduen, hobe da, platerian patzea horea, zuzenean botatzea baino. Hori da, eta gero lorea duten landarea, bai kanpoko erire, zuzenean bota baino beti hobe da azpitikan hartzen badute. Adibidez hemen ditugu, batugu ja prestatuak mailak, eta egiten dugu arratxian mailak bete, eta goizaldera ustu. Eta bai abonuak, bai ura ematen digu betitik. Hartzala berak biharduna, ez sobera gainetik eman. Hori ez da ona landarean dako. Baina, bueno, gero itxe batian eta egiten da, zer duzun inguruan hori ikusi behar da, bai. Denek ez baitugu olako mai bat edukitzeko aukeraik. Desberdina da, bai, hori da. Baina, bueno, iten aldena da, tiesto bat baldin baduzu, platera txiki bat eman, eta hor ura eman, berak hartzala behar du. Eta abonoa ere, bai? Bai, abonoa alba baldin bada likidua, eta ura horreri nasi. Ura horreri nasi, bai. Eta zuek hemen abonoak ere badituzue? Bai, baditugu osagarriak hor, baditugu abonoak, bai. Bueno, guaina bertzalderdi batera etorri gara, ez dakit aldiuntan, ditugu azilak, eta, bueno, hau da bertzen mundu bat ikaragarria. Lehenbiziko hasiko gara, badugu belar azilak, baina, bueno, ditugu gehien bat zesped deitzen dena, 3-4 mota, batzuek hankazpian aiza ibiltzeko hazi mota, gero bertziek fintxeguk, 3-4 klase izaten ditugu, jendiak erabera zen nahi duena. Eta, hemen hasiko gara azilakin, azila baditugu, badugu ekologikoa, mundu ekologikoa. Badugu ekologikoa, gero badugu azi normala, eta gero badugu, hau, adibidez ez, ikusten alden, hau ja heldu da zinta batzutan, eta hau sartzen duzu ja azila heldu da zinta unen barrenean, eta sartzen duzu lurran azpian direktoki, eta, iten duzu lerruak xuxenak eta hori, eta hori hasi da modan jartzen, eta, da gauz bat poliki saltzen dena, eta da agiz kuriosua, bali baduzu baratzi txiki bat, iten duzu dena kuriosoki lana. Xuxena gelditzen da. Hori da. Gero baditugu tomate motaok, eta piperrak, hok dire lehengo tomate klaseak, eta, jendiari da poliki berreskuratzen lehengo azilak, eta, saltzen da poliki ere, eta da gauz bat desberdinak, gero badugu tomate, adibidez baratzekoa dugu, tomate normalak hemen ematen dutenak, eta azilak ere baitugu tomate normal batzuenak. Bai, Robin, Corazón de Buey, tomate rosa,
raf, hoietik denatik, baina hok dire bereziak, lehen bazirenak eta hazi bereziak. Gero baditu gure pentsamentuak eta hok dire restaurazioen ibiltzeko, jatetxen dire pixkat bereziak loreok, eta ostu horiek dire jaten aldiren ostuak. Gaur egun plateretan ikusten dugun... Hori da, ez da beste, jardin batin paratzen duzun, hau berezi xegoa da, bai testura eta bai, hori, eta gero, hau dena dugu, baratzeko gauzak, loreak, dena azilak. Gero baditugu osagarriak, azilak egiteko, haiztean solasten ginena lurrakin, bagunula lur berezi bat azilak egiteko, hemen ere egiten da azila, eta lur berezi horrekin, ezetasuna manteintzen baduzu, etortzen da beriala. Haure izaten ditugu 3 klase, hau poliespanezkoa, hau plastikozkoa, eta gero, hontik ez da unitz gelditzen, baina hau da ekologikoa, hau azila erein, lurraz bete, eta sartzen duzu lurra, eta da biodegradable. Hau saltzen da ere, ongi, eta jendiari da izautzen, eta da gauz bat... Hondakinak ere gutxiago. Hori da, hau azken finean, eta gainera erraten dute laguntzen dula azila hobeki sortzen berotasun bat ekontzen dulkotz azileri, ezetasuna, berotasuna eta aziona, eta gero azkenian hau, hori. Laguntza ere bada, laguntza bat, hori da. Oin bertzaldien bai ditugu, hemen, beste osagarri mota batzuk, abonuak hori txikitan, poto txikitan eta hola, bai likiduak eta bai granotan, gero badugu gure ekologikoa, alderdi honetan ere gauzak, hau adibidez da ekologikoa, izugarri ona da, eta gero baduzu kaldo bordelez deitzen dena, hau da ematen dena, adibidez tomatiak ikusten duzulikan eritazuna sartaxata sartzeko urdin-urdinak, eta hau ematen dena. Badire bide 3 mota, gero azufri ere ematen dute batzuek, hori segun jendiak zen nahi duen, gero baduzu hok denak zitrikoantzat, urdintzeko hortensiak, da beste mundu bat. Gero baduzu xinaurrian dako, baduzu sartaxantzat, gero baduzu arratoiantzat, eta karakolan dako, kurkulian dako, eta, zepuak, pixkat dena hola. Eta gero, adibidez, hemendik arat, hau dena dugu ekologikoa. Dire gauz desberdinak, eta hau da lurran harrak lurrari emateko, baina da ekologikoare. Harrak ez jateko, igual tipulak eta hasten dire, betxitikan jaten txuzte, betxitik, eta hori da har bat dagona lurrian, eta ematen duzu hau, eta, usatzen du edo, ezakit, hil izanen du, eta, Eta biologiko edo bio jartzen duen hau, ekologikoan baduzue... Bio iparraldekoak deitzen diote, frantzikoak deitzen dute ekologikoan. Eta alditik aldira gauz gehiago, bai izatzen txugu ekologikoak eta bai ez ekologikoak, klaro, jendiak, adibidez hau herbizida da, lehen ibiltzen zen glifosato ja debekatua da, eta hori horrek badu bere... Erreiten du, eta gero lurrari ez ditio, itxentxo bertze... On baino kalte gehiago, ez? Eta hau ina da landariak eta hola, eta hau adibidez ura botatzen zulikan, baduzu katuak eta zakurrak do ibiltzen delikan, zerbait gertatzen altzaio. Baina hau adibidez, ikusten da argazkian eta, hau ez da deuse, hau ina da belarrakin eta hola, eta ez da bestia bezin potentia, baina da herbizida. Hok dire... setoak egiteko edo ezakit, jardin batin erdi-erdian paratzeko edo, hemen ere denetatik, ez? Denetatik ez da izanen, baina bada, ezakit, egiarren ez dakit kontatzeko zenbat klase ditugun desberdinak eta hori, baina beti zerbait eskasi izaten da. Eta kanpokoak duzue? Denak kanpokoak dire, eta gero baituzu zitrikoak eta ere, modan dago, gero hortentsia, betiko hortentsiak, eta denak dire, ez dakit, kolore desberdinak konsegitzen ditugu, adibidez ez dakit jardina bat balin baduzu, baduzu horila, nasten altzu urdinakin, landare desberdina dire, gero batzuk badire iguzki behar dutenak, besteak gutixego, eta itzalekoak egiarran arron landare guti izaten da. Hemen ditugunak, igual izaren txugu babesien paratuk eta hola,
Baina hemen dena gehiena da iguzkitan emateko, edo erdizka edo iguzkian. Hemen hortentsiak eta hola, hortentsiak ere badire mota desberdinak, unek adibidez lore berezi badu, ateitzen zaio lore lodi bat, eta gero, adibidez hau guk xurile ditugu, baina gero udaldian bero iten duliketan aldatzen da kolorez lorea. Eta bueno, dire gauz bereziak eta beti saltzen da. Horren, hauek ere garaian arabera, ez? Hori da, aldatzen dire, hori da. Eta gero urte guziko txutzu, neguan kimatu, eta, bueno, hau landariok dudat, izaten alduzu, 15 urtez edo problemik gabe izaten aldirenak. Ok adibidez, pitosporunak eta ok itxaso bazterrien eta ongi ematen duten landaria dire, eta gero igual mendialde ez dute olako, ez behar dute gehiago itxaso bazterko hor erratzen dute badela gazitasun bat, osea egiten duena bai itxasuak eta bota, eta ok landariok nahi dute hori, gazitasun hori. Mendialde ez dire iten dire, baina ez dire oinen ongi egiten. Igual temperatura ere peltsago bai, eta gero erratzente ura gazitasuna badula, erraten dute, eta lurrektare itxaso aldera desberdinak dire. Eta gero, hemen izaten dugu palmondo hola berezi batzuek ezaunitz, eta hori beti baten bat saltzen da, eta gero hemen badugu trepadorak deitzen direnak, hok dire, adibidez, baduzu zerrakura burdinazko edo hoietik, eta hau paratzen duzu pixkat tapatzeko, otikan ere 5-6 mota da, ez dakit, 10 izaten dire desberdinak, gero badugu untza motak, eta, hau gero modan dagona, setuak eta egiteko, hau da Fotinia Red Robin, hau saltzen da unitz, eta, bueno, da izugarri politan, iruditzen zain niri. Kolore polite du. Bai, lehen garai batean setuak eta dena egiten ziren pino mota batekin, tuia edo leilandi olakokin, hori ja aldatu da. Eritasun batzuk sartzen zaio horiek eri, eta beti tratamendu ematen tari behar duzu. Hau agiz gogorra da, eta gero koloriare desberdina da, bai ostua, eta bueno, hau nastekatzen alduzu, adibidez, ez dakit, zerrakura bat polita egiteko, itxe bat bazter batean, hau nastekan zen altzu, pues, ez dakit, elean nusakin, hau dela beste mota bat, eta hau da berezia landari hau zertazunek ostuak 2 kolore ditu. Berdea eta gero grisa, eta berotasunakin aldatzen da baini gehiago kolorea. Eta hau, balelikan igual haize pixka edo, arron berezia da landari hau. Iten zaio ostu hori mugitu eta egiten du olako sensazio desberdin bat. Gero hau baduzu, hau Prunus falso laurel, Prunus pizardi. Ez, Prunus, ez zai geldu gain burutara. Hau da, falso laurel deitzen diotetena, haure setuan ibiltzen da honitz. Uneri kostatzen zaio pixkat indartzea, baina behin indartze bada, gero haite bartzu urtian 2 aldiz kimatzen pixkot nahi baduzu ongie kontu. Behin indar hartzen duela, ja... Hori da, kostatzen zaio indartzea, hemengo lur motan, baina behin hartzen dulikan indarra, ahitz ongi ematen du, eta gero jari behar duzu pixkat kuidatzeko bai kimatzen. Eta gero baitugu hor arbol mota ezaunitz, pues arbol mota batzuek hori ere beti saltzen da, baina bueno, hori ez dugu haunitz izaten, hori gehiago igual eskatzen badizuta ekarri egiten dugu. Orduan hori ere egiten duzu, ez? Norbaitek zerbait berexien nahi baldin baduz eta ez zue dendan? Hori da, bai, hori ere, prezioak eta eman, eta neurriak eta hori, eta bueno, ados gelditzen bada, hori ere ekartzen dugu, bai. Bueno, eta hemen usten dut ez duzuela landariak bakarrik? Hori da. Gure osagarritikan pasatuko gara beste osagarri batera. Hoko ziren beste leku batian, eta guain gaude elkarrekin, eta bueno, hori ja ez da nire historia. Hori ja Marianekin egorentzate, eta berak esplikatuko dizue, berak izautzen du mundu hori ahitzez gu binobeki. Bueno, bertara hurbilduko naiz, eta zuri eskerrak, mila eskerra honitz, dena inongi azaltzeagatik. Bueno, aldugu nahi dugu, eta bueno, zuerire bai, eta nahi duzen arte. Vale, hurrengoan egongo gara, mila esker. Bai. Egunon, Marian. Egunon. Zer moduz? Hola, mentxe lanin ongi. Aizu, kontatu pixke bat zer den, ze berri da hemen, ez, hau? Landizo? Berri ez da landizo badarama hemen hogeita, ez dakit, baina hemen bertan, ez? Bai, lehen hauden gainan, menta zen etxe hortan, eta ekainan, pasaden ekainan torri ginen ona.
eta, bueno, pues daukagu pixka bat denetatik. Gehien bat haziendan botikak, da handiena edo gehien importantena erran dezagun, garrantzitsuena, eta hor dauden gauza guzti horiek dire antibiotiko, bueno, denetatik haziendan dako, gero hor daukagu materiala, hazienda handiena, ardiena, abeiena materialak. Hemen dauzkagu pixka minerala, vitaminak, blokeak, esneak, pentsuak, aratzeak hasteko jaten, sarrera bezala, eta gero pixka bat hemen daukagu zakurrena eta katuena. Hemen daude pentsu normalak erran dezagun, hor garbiketak eta higiene saia, eta hemen pixka materiala, hemen katuen janaria, badakagu pixka bat denetatik. Eta gero orai berriki sartua dugu linea berri hau, hau dire pentsu bereziagoak, naturalak, komponenteak ere osagarriek, bueno, naturalagoak dire, onak dire, eta freskoak. Eta, bueno, sarrera ona izan du eta jendea gustora dago, bai. Erosten dire eta saltzen dire ongi, bueno, pues ya está. Eta ongi, ez? Eta konten. Orduan aldaketarekin igual irabazi duzu, ez? Bai, gero egia da irabazi dugula ere hemen egotea beti jende gehiago ibiltzen da. Bai, lore dendara etortzen diren klienteak eta hemen ona gure ganatozten direnak ere, pues beti, bueno, beti pikatzen da eta ongi dago. Eta egia da, ez dakit, interaktuazio hori edo, ona dela, bai, biendako irabazi egin dugu biek. Ze ongi. Eta konten, bai. Bueno, mila esker, Marian, kontatzeagatik hemen duzuena, eta hurrengora arte. Bale, mila esker zuei, venga, etortzeagatik. Bueno, hau izan da Landiflor eta Landizon ikusi ditugun gauzak, eta hemendik Azpilkuetara joango gara. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta beltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Bueno, eta erran bezala, Azpilkuetara etorri gara, eta hemen daukagu Jesus, Azpilkuetako gaznategikoa. Egunon, Jesus, zer moduz? Egunon, ongita zuek. Ongi, hemen kusten dut, baituzuela gaznak erakusgai, hau dituzue saltzeko? Bai, bueno, hau dire iten dugunak, hau de Idiazabal jatorrizkoa erten dena natural edo hoi, eta hau ketue, eta hau dugu bertziten dugune bertze formato diferentian, da Idiazabal estiloko bera, bakarra iten dugu etxeko gatzagi naturalakin. Egiten dugu gatzagi erosiekin, hau etxeko naturalakin, formatuare bai da diferentia, horrengatik ez du eramaten Idiazabal jatorriez, eta ez du Idiazabalek ez du onartzen. Eta gero hau dugu bertzia, ketue. Orduen hasi ginele, ganden urtean hasi ginen, eta ganden urte arte iten ginen normala, eta hau egirran kusi ginen, bertze batek irakutsi izagun ze gazna egiten zuten, eta gustetu zitzaigun, eta ginen, guk ere imarro dugulako bat. Eta hasi ginen hau iten, eta gero pixke diferentziatzegatik egiten dugu gatzagien nasuntua. Formatotatza aparte gatzagina. Eta gero ganden urtean hasi ginen plazan eta saltzen, eta jendeak onditzek eskatzen zagun, aberrez ginen ketue, erderaz ahumau. Eta ez ginen, eta iduitzen zitzaigun bazuela salmenta, eta orduen hasi ginen ganden urtean iten proba batzuk, inginun, eta bueno, nahikoan batean, eta aurten jain digu etiketa unei ere bai. Bueno, orduen jendeak eskatzen du, ez? Eta zuek animatzen zate gauza berriek probatzera. Egi da, igual, hemengo jendia baino gehiago dela, igual, kanpokoa, Atratzen garelek aste esain duten, eta orduen igual izeten da turiste handiz. Hemengoak ere bai, hemengoak eskatzen du, baina gehiena dire, kanpokoak igual eskatzen zutenak, no tenéis aún mau, eta pues inginun proba batzuk, eta bueno, orai egin digu etiketa bat. Eta gero falta zaigune da orai, ez dugu momentoketan gastatu dugu bertze kulunk edo dugun izenezkoi, da gazna hundi betiten dugune, 40 litro edo hola izeten dugu gazna bakotxak, bakarra hori egiten dire bertze temperatura atzuten eta historio, eta ez da Idiazabal jatorrizkoa, eta behar dugu ere bai esperatzen baduzu urte bat salmentara atratzeko, hobe. Eta ganden urtean egintuen proba batzuk, ez gintuen ere bai handitzin,
Eta horrein momentoketan ez dut irakusteko. Egierran duela guti saldu ziren hondarrak eta hori ez dut hemen irakutsi alizeteko jetek bai. Horrek ere bertze formato bat badu, ez? Bai, da hundi, da gasna bat ola hundi, orden hori iten dugune da dena kuñetan saltzeko, zerta da azkenean gasna bat hundi badu pisu bet, badu prezio bat, eta ez da osoa saltzeko ez da. Orden kuñetzen dugu eta kuñetan saltzen dugu, bai. Ederki. Eta hemen, Idiazabal jatorri izendapena duten batzutu zuen, bertzeak ez? Zer eskatzen du Idiazabal jatorri izendapena izateko? Bueno, pues, alde batetik alture, diametroa, gero ere bai behar duzu temperaturetan ere bai kontuman, ez da zute uzten temperatura batzutetit eta goiti, eta, bueno, bere rekisito batzuk eskatzen duzte, eta egirra, ongi, ez dugu dure bai saltzen da ongi, jende handitzek igual eskatzen behiretzen du franja hori, Idiazabalek badu bere izena, badu bere fama, eta ez, ongi bai, ez du alderdi urtetik konten gaude bai. Eta Idiazabalek eskatzen duen baldintza horien artean, ardien arrazak badu zer ikusik? Bai, behar du latxa izen. Behar du latxa izen, ez da izeten albertze errazakoak, eta gu betitik latxak izen dugu etxean, eta oin horiekin segitzen dugu. Eta gero, ohartzen bazara, hemen badu, franja hortan beltzara akitzen den Idiazabal baserrikoa apatzen duena, horrek erran nahi du dela etxeko esne propioa. Izeten alda, ardi latxan esnia eta Idiazabal, baina esnia erosten duzune. Orden erosten duenak ez du izeten hau franja hau beltxa. Baina gu nola dugun latxa eta etxekoa eramaten du hoi beltxo ere bai. Eta esnia adibidez, zuena da, kanpotik erosten duzue? Ez, etxeko esnia da bai, etxeko esnia. Ganden urtean inginun etxean parte bat eta bertzea saldu, aurten indugu gehiago etxean, hori jasi gara ere bai saltzen, asteburutan eta ferietan tagateko eta pixketarte gehiago izategatik. Ganden urtean ezkineak igun nola gainentzitzaigun, ze inentzen, ze saldiko zen, eta ganden urtean saldu den nahikoan batean, eta aurten ari gara pitxe gehiago iten, aber aurten saltzen den. Eta gutxinaka hartuko duzue martxa ongi, ez? Bai, lana badu handia eta azkenean familiare badu txiki oino eta horrengatik dena iteko ere bai momentu hauetan ezin dugu, zer da ez dago maten biziek. Mantxo. Mantxo, kusko da. Eta, ipatu duzu, urte bat gaten duzuela edo gutxi goiti behiti, eta nolatan hasi zineten proiektu honekin? Ni lehena baitzen itzen kanpoan lanean, eskolak itute kanpoan hasi nintzen lanean, baina etxean beti zen dugu hazienda, nire aitek eta amagoa zuzten esnetako behiak. Gero ja jubiletu zela, goinore bai ardiek ere baginduen, esne behiak, baina ardiek ere bai. Gero ja jubiletu zela egaitek kendu zuzten behiak, ardiek segitu zituen izeten, pitxe gehiago patu zituen, ez da lotro, eta nire ere beti azkenean gustatzen zitzaiten, eta haitu nahiz ameka urte kanpoan lanean, eta gero azkenean unera iritsi nintzen, azpilkuetara, ni berez ezpeina izan bengoa, eta hemen izenuen aukera instalatzeko, galdin ginen aber izintzen udaletxe aldetik eta historia ote ginen segitzeko modue, eta etzaguten pegik patu, eta orden hasi nintzen ardiekin. Dola 7 urte dola, erosi ginten ardien batzu gehiago, eta mantxo ardi gehiago patzen, eta hola deziditu ginen, eta gero ja ganden urtean, orden hasiratik ere ginen idea hori gaznateiana, baina, bakizu dena berrie, eta ikusi behar dugu nola gaten zaigun ardiekin, ganden urtean ja deziditu ginen itia gaznateia, eta horai, hemen gaude. Lehenbiziko ardiekin hasi zineten? Bai, dola 7 urte hasi ginen ja lan utzi nuen eta ardiekin, bai. Esnia salduz, eta esnia saldu iten ginen, eta etxan iten ginen gaznak, nire amak ere betiten du inizen zuen gazna etxan, eta hemen ere txunten egiten zuten gazna, eta nire amak hortako hain zituen kursillo batzuk ere bai, eta atratzen zitzaion gazna bat nahiko ona. Eta orden gero unera torri nintzelaik, nire amak en teoria batzuen txuleta hori eta pasatu nion hemen guai, eta pixket ere bai mejoratu zen, eta etxeko gaznak eta hola konpromisotako batei obertzei eskatzen mazazuten edo zerbaiten gati favoriak egiteko hortik iten ginen. Eta
Erran nahi datzut, ez da lehenbizitik izen gauz dena berrie, zertaz, bueno, baginun zerbait, bakarra, hola, jauntera dediketzeko ganden urtean hasi ginen bai. Claro, profesionalizatu baino lehenbiziko, frogak eta ikasi ere egin behar dira. Bai. Pues bueno, hola, a ver. Eta orain, zu hartzaina zara, eta orain udaberri alde hontan, ze lanetan ibiltzen zara ardiekin? Bueno, orain egirran lana pixket bajatzen zaigu, lanik gehiagina neuen izaten dugu, denbora txarrakin, ardie huazkatu bihar barnean, eta orain ja udaberri aldera ja beti kanpora atratzen dire, eta bueno, horrematen dago, erten demeza respiro pixke gehiago, ja pastentuzte ordu gehiago kanpoan, gelditzen zaizu zuretako ere bai denbora gehiago, eta, pues bueno, lana betiko lana azkenean. Udaberrien ere bai, pues belaiko kontu, piketia diela, belar txarra diela, gauz bete eta berze, eta oinokoan ere bai deizten nahi bai gara, pues eguneroko ardie deitzi, bazkatu, inortu. Bueno, baina beti lasaixago, ez? Kanpoan dautzile eta lasaixago. Bai, ematen datzu beti ardiek ere bai burek ere ja garbixago tortzen dire, eta, bueno, pixket arintzen da lana, baina, bueno, lana lare bada, nahi bada. Beti bada lana. Lana bada beti, bai. Ederki, mila esker raunitz gu zuen etxean hartzeagatik, eta ja hurrengoan egongo gara. Bai, esker mila ez bai. Hau izan da guztia. Espero dut gustokoa izana eta hurrengo saioan kontu gehiago izango ditugu. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.